itun hori. 5 urteko negoziazio prozesuaren eta hilabete luzetako grebaren ostean adostu dira. Elak ez zuen akordioa sinatu eta murrizketak onartu izana egotzi die gainontzeko sindikatuei ere. Era berean, akordioa erdietsi duten sindikatuek aste honetan salatu dute Osakidetzak erantzun bat emateko astebete baino gehiago behar izan dutela. Arratsaldeon, politika arloan hauteskunde kanpainak 6. eguna du eta Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra iraganda. Demoskopioak irabazletzat ematen du Alberto Núñez Feijóo hauteskunde kanpainaren hasiera monopolizatu duen eztabaidaren irabazlea. Eztabaida horrek inflexio puntu bat markatzen du eta hemendik uztailaren 23ko orokorretara erabakigarria izan daiteke. Eztabaidaren ondotik inkestek diote PPek 2 aulki gehiago izango dituzkeela, PSOEk 4 gutxiago, Voxek bat gutxiago eta Sumarrek bai gehituko lukeela. Aurreikuspenen arabera, gobernu aldaketa izan daiteke PP-Vox koalizioarekin, baina ez du lehiatuko lirateke gainontzeko alderdiek. Udane Arbeo. Halaxe da, Euskal Alderdiek euren ahotsa izan nahi dute Madrilen Euskal Herritarren erabaki asko bertan adosten eta erabakitzen direlako eta bere biziko garrantzia duela Euskal ordezkaritza izatea Madrilen ere. Gaurkoan Tolosan egin dute jeltzalek euren ekitaldi nagusia hementxe bertan Eusko Pizkundea plazan eta dagoeneko amaitu da, baina bertan Aitor Esteban Madrilgo Kongresuko bozeramaile jeltzaleak adierazi du giza eskubideen defentsan lehenengo urratsa litzatekeela hitzez adierazi du Euskadi nazio gisa defendatzea eta testuinguru horretan euskara hizkuntza baita ere izan beharko litzatekeela lehen hizkuntza eta gainontzeko hizkuntzek ez luketela behar derrigorrezko izan euskara izanik. Testuinguru horretan eskubideen arloan lidergoak direla nabarmendu du Aitor Esteban jeltzaleak eta giza eskubide sozialen defentsan bete-betan lan egiten dutela. Lehenengo defentsa eskubidetan bebai da Euskadi nazio bat bezala defendatzea. Azken baten herri bat garralako, nazio bat garralako, eta hori bihurtu behar da, gauzatu behar da, hainbeste eremuetan. Beraz, gu guztion eskubideon alde hasten da nazio bezala ditugun eskubideak defendatzen. Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzak abisu horia ezarriko du ostiral honetan temperatura altuengatik. 36 gradu inguruko maximoak espero baitira Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Abisu horia ezarriko da beraz ostiral honetan. AEMETek ere temperatura altuak iragarri ditu Foru Erkidegoan eta Herriberan eta Nafarroa erdialdean 38 gradutik gorako temperaturak izango dituzte. Horren arira, lehorteari aurre egiteko iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzeari aurre egiteko jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Udane Arbeo. Azken hilabeteotako lehorteek eta kazkabarrek kalte handiak eragin dituzte Euskal Herrian, esaterako Ipar Euskal Herrian Senpere eta Ezpeleta hondamendi eremu izendatu dituzte pasaden hilean izan zen kazkabarraren ondorioz. Esan dezakegunez, bertako piperraren uztaren zati handi bat galdu da eta era berean lehorteak ere kalte handiak eragin ditu Araban. Esan behar dugu azken 6 asteetan izan den euriteak egoera asko betu duela, baina Araban izan den lehorteak uztaren 20% inguru galdu du. Testuinguru horretan adituek eta agintariek zenbait neurri moldatu dituzte, bai lehortea dela eta edota kazkabarra dela eta ondorengo 2 minutuetan bildu ditugu neurriok. Araban berriz, pasaden asteko txingor ekaitzak 7.643 hektarea hondatu zituen. Agroseguru estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak adierazi duenez, zereal laborantzan izan ziren kalte gehienak. 7.000 hektarea hoiek soilik asegurutatutako lursaiak dira eta elkartearen arabera, Araba izan da estatu osoan ezbehar azalera handiena izan duen
lurraldea. Foru Aldundiak iragarri zuen lehen sektorerako ezoiko diru laguntza sorta bat prestatzen ari dela. Gipuzkoako eta Lapurdiko kostaldeko zenbait hondartzatan marmokek ziztatutako pertsona ugari hartatu dituzte, azken egunotan sorosleek eta ale ugari topatu dituzte. Azken egunetako psikosiaren ondotik eta asteburuaz geroztik egiten ari diren ikuskapenak eta gero, azken orduetan ez da euskal hondartzetan karabela portugesen ale gehiagorik antzeman eta normaltasuna da nagusi. Hala ere, adi biltzeko ohartarazi dute Udan Arbeo. Donostiako Zurriola hondartzan karabela portugesa izeneko marmokaren 7 ziztada hartatu zituzten sorosleek. Astearte honetan igandetik ari dira sorosleak Lapurdiko eta Gipuzkoako kostaldea aztertzen, ugaritzen ari baita marmoka dirudien espezie hau. Gipuzkoako beste zenbait tokitan ere topatu dute, besteak beste Zarautzen, Hondarribian, Getarian edota baita Donostiako hondarreta hondartzan ere, eta marmoka itxura duen espezie hau Ozeano Bareko eta Indiako ozeanoko ur tropikal eta subtropikaletan eta Ozeano Atlantikoko golkoko itsaslarretan, lasterretan ibili ohi da, baina zenbaitetan Euskal Herrian ere agertu izan da. Taldeka leku aldatzen da itsasoaren gainazaletik mugituz eta kolonia erara bizi da. Karabelaren ziztadak ohiko marmokaren ziztadak baino 10 aldiz mingarriagoak dira eta hori hala adituek adierazi dute, ohartarazi dute adi ibiltzeko kostaldean. Eta kiroletan Frantziako turrak Peio Bilbao txirrindulari gernikarra zoriondu du Twitterren, atzoko 10. etapa irabazteagatik. Hasieran Espainiako bandera jarri dute, luze gabe ordea okerra zuzendu dute eta ikurrina jarri. De ce Tour de France, le classement général évidemment ne verra pas de grandes modifications et pourtant début d'étape on aurait pu penser que le top 10 allait changer donc à l'issue de cette 10e étape, et Jonas Vingegaard évidemment confirme cette unique, il va endosser un 16e maillot jaune dans sa carrière sur le Tour de France et se rapproche ainsi peu à peu. Sinestekoa, azkenean hainbeste urte daroa zuzenean olako helburu handi bat lortu nahian eta 13 urte ostean turrean garaipen lortzea itzela da. Azken 300 metroetan beste zertan pentsatu gabe aurrera eta nire esprinik onena bota dut Ginorentzako. Di loro, ovvero Peio Bilbao, spettacolare successo. Ez galdu aukerie ikurrinek eskuen geuri animoak emoten etorteko. Hau pasuek, handizen azarie. Ongetorriak arratsaldean gaur albistegira. Osakidetzako garbitzaileek adostu berri dute akordioa. Labek, Comisiones Obrerasek, ESEKak eta UGTek egin dute akordioa patronalarekin eta gainerako langileekin homologazioa lortu dutela iragarri dute. Iragan larun batean jakin zen aurre akordioa lortu zutela. Langatazkekin jarraiki Industria Espeña enpresak Comisiones Obreras sindikatuko ordezkaria kaleratu du. Comisiones Obreras gaur Gasteizko epaitegietan bildu da eta salatu du kaleratu dutela bere erantzukizunak betetzeagatik. Jazarpena jasaten ari dela azpimarratu dute eta enpresari eskatu diote kaleratzea bertan bera uztea. Gure delegatua den Gorka, jazarpen indartsu bat jasandu hasieratik, delegatua den momentutik
enpresaren aldetik. Jazarpen eta jarraipen sutsua egin du enpresak bere gainean, langileen eskubideak defendatzeagatik, ordu sindikalak lan horretarako erabiltzagatik, eta zentzu horretan sostengu osoa eman nahi dugu lehenik eta behin gure adiskideari, eta bestalde exigitzen dugu enpresako despido hau atzera botatzea. Etxeak berritzeko diru laguntzak handitzea eskatu dio eraikuntzako sektoreak Jaurlaritzari. Lan ugari erdizka geratu direla eman dute jakitera sektoreko eragileek. Ekainaren 19an, etxebizitza sailak Europako funtsetatik bideraturiko dirua eskatzeko aukera itxi zuen eta eraikuntzako eragileen arabera hainbat eskaera bidean geratu dira. Bestalde, labek salatu du EHUko ordezkapen politika berriak irakasleen lan baldintzak okertzen dituela. Sindikatuak uste du EHUko zuzendaritzak bere erara interpretatu duela losu legea. Politika berriarekin irakasle ikertzaileen ordezkoek lanaldi partzialak izango dituzte. Iñaki Izaldua EHUko doktore gaiak azaldu digu egoera. Ari garen langile asko egoera prekarioak eta diskriminazioa pairatzen ari gara. Bereziki 3 kolektibo dira egoera larrian daudenak. Batetik, lanaldi partzialdun irakasleak. Irakasle hauei bakarrik klase eta prekarioak gara hainbaten duela gutxira arte, ez da kontraturik ere ez da neukalako, baina azkenen urteetan egin den borroka sindikalari esker eta ikasleak mugitu garelako, lortu egin da, behintzat, oin pantaietan ikusten dudan, 800 euro horietaz aparte, 1.200 eurotara ere igotzea gure soldata. Kobratzen dugu gara ere, gure figura kobratu beharko lukeen 154. Duintasun hortik nik uste pixkat urrun gaudela. Eta tutoretza batuak ordaintzen zaizkie. Eta ezinbestez burutzen dituzten gainontzeko jarduerak, klaseen prestaketa, kudeaketa eta formazioa ez zaizkia aitortzen, hilean 800 eurotik beherako soldatak dauzkate. Politika arlora salto, uztailaren 23ko hauteskunde kanpaina betean gara eta proposamen gutxiko eta ikamikaz betetako eztabaida alde batera utziz, gobernu osaketari dagokionez Euskal Alderdiek gobernu osatzeko giltza izango dute. Eskualdeak behar duena, benetako berrindustrializazio plana, gazteen enplegu plan bat, larrialdiko laguntzak, ostalaritza, merkataritza eta kultura sektore kaltuenentzat. Eta 0 kilometroko produktuen aldeko apustu irmoa, gure saltokiei eta baserritarrei eskualdean bizi ditugun krisi industrial hauek gainditzen laguntzeko. Larrialdi klimatikoak ondorioak ditu eta ikusi besterik ez dau, azken astean 3 rekord historiko eman direla munduko temperatura maksimoetan. Ondorio latzak ditu gure lurraren berotasun honek, gure ekonomian eta baita ere gure osasunean. Gure bizitza arriskuan jartzen ari gara. Violentzia matxista. Hori dago, horbe, gogoratu nahi ditut,
aurten izandako biktima. Estatu mailan 27 emakume hilda, eta Euskadin 2. Horren kontra be, burrukatu egin behar dugu, eta horren kontra egongo da Eusko Alderdi Jeltzaleari. Egon garan legez, estatutik kanpo basatirkeriak gertatzen direnean. Berotsuak izaten ari dira azken egunak Euskal Herri luze eta zabalean. Ostiralean espero da egunik beroena eta termometroak 38 graduraino helduko dira puntu askotan. Lehorteari aurre egiteko bestalde, iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, aberen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzeari aurre egiteko, aberentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Lehortea ez bada harria erauntsia da, klima larrialdiak nahiko zoratu du Euskal Herriko eguraldia. Abisu laranja ezarrita dago Nafarroan eguerditik iluntzen arte. Bero boladari nola edo hala aurre egin beharko diote. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da. Erriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Lehortari lotuta Euskal Autonomia Erkidegoan erakundeetatik ikusi dute egoerako hobera egin duela. Azkeneko 6 aste hauetan hobetu egin duela, forma nabarmenean hobetu duela egoera klimatologikoak. Egin duen euriak nolabait mugatu du genuzken arazoak. Jaurlaritza eta lehen sektoreko ordezkariak bildu dira nekazaritzako eta abeltzaintzako ustietegiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzan hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazteko. Ildo horretan abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erosta erabaki dute. 1000 tona lasto erosiko dizkio Jaurlaritzak Frantziari. Momentu honetan lasto falta handia dago estatuan. Zati naiz eta Euskadin euria egin duen azkeneko aste hauetan ez da horrimeste ez du egin eta dagoen lastoko burua oso txikia da. Azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere Araba erdialdean eta Arabako Errioxan ekoizpenaren 20% inguru galdu da lehortaren ondorioz. Horregatik bigarrenez bildu den nekazaritza eta klima aldaketarako mahaian erabaki dute laguntza hauek onartzea. Joan den asteko kazkabarrek bestalde Araban eragindako kaltei dagokienez horiek zenbatzen eta aseguruen estaldurak aztertzen jarraitzen du Eusko Jaurlaritzak erabakiak hartzeko. 30.000 hektare afektatu zituen eta galera nabarmenak izan ziren. Ipar Euskal Herrian ere Ezpeleta eta Senpere hondamendi eremu izendatzea erabaki dute azken aldiko eurite eta kazkabar erauntziengatik. Bertako piperren uztaren zati handi bat galdutzat izan ostean. Eta Ipar Euskal Herriko kostan berriz aurreikusi daiteken lehortea dela eta neurriak hartu eta ura moztu dute Lapurdiko hondartzetako dutxetan eta hanka garbitzeko iturrietan. Araban berriz, pasaden asteko txingor ekaitzak 7.643 hektarea hondatu zituen. Agroseguru estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak adierazi du zereal laborantzan izan direla kalte gehienak. Uztailaren 6an txingor ekaitzak Araban 7.643 hektarea hondatu zituen 8.422 lursaietan. Hala iragarri du Agroseguru estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak. Behin-behineko datuak dira eta gainera hektarea horiek soilik dira aseguratutako lursaiak. Erakundeak adierazi duenez batez ere zereal laborantzan izan ziren kalteak, baina bestelako ekoizpen batzuei ere eragin die, besteak beste koltzari eta patatari. Lursaietan jasandako ondorioez gain, biltegietako estalkietan izandako kalteen ondorioz, txingorrak eta euriak biltegiratutako zereala kaltetu du herri askotan. Arabako eskualderik kaltetuena Lautada izan da, Gasteiz hiriburuarekin batera. Gaubea, Añana, Kuartango eta Izkiko parkea ere indarrez kolpatu zituen txingorrak. Arabako Errioxan berriz ekaitza zenbait udalerrietara mugatu zen, bereziki Samaniego eta Bastidara. Arabako Foru Aldundiak iragarri zuen lehen sektorentzako ezoiko diru laguntza sorta bat prestatzen ari dela. Hala ere, momentuz ez dago aurrekontu ofizialik. Iruñara joango gara orain. Sanferminen 7. eguna da gaurkoa eta 6. entzierroa izan da. Lasterketa azkarra egiteko aukera eman dute Jandillako zezenek. Leire Martínez.
Izugarria da nola juergak entzierroaren seriotasunari luzatzen dion eskua ordu baten buruan. Dena prest da, entzierroa hasteko. Entzierroak goizero Santo Domingoko ikuilu txikitik udaletxe plaza, merkaderes eta estafetakarrikak zeharkatzen ditu zezen plazaraino iristeko. Ordu baten buruan ibilbidea zeharo eraldatzen da entzierroko lasterketa ezagunari tokia uzteko. Karrika garbitzaile, osasun langile, foruzaingo, udaltzain, unai, esiparatzaile eta noski, kazetariak prestu lanean. Nafarroatik 1000 kilometrora dauden ganadutegiak heltzen dira Iruñara, eta gaseko ikuiluetan atxeden txikia hartu eta gero, goizero ibilbidea egiten dute Santo Domingotik arratsaldean zezen plazan torturatuak izateko. Iruindar eta kanpotarra unitzek egiten dute korrika zezenen aintzinean. Duela urte unitz, zoro batzuen ideia izan zena, aski errotua den tradizio bihurtu da egun. Gaur ondo joan da. Zezenak ireki dira eta, korrika polita bat egin dut. 6. entxerra da. Espeziala da, ez? Daude entxerra asko, baina, como ninguno. Lasterkariak ez ezik, parrandazaleak, goiz-goizetik hurbiltzen dira esietan tokia hartzeko. 6:30 etorri gara. Bakarrik gaur etorri gara, Bilbotik. Esi, balkon, leio eta pantailaren bertzaldean adi-adi ikusleak. Eta doike, Jose Aldaba dugu egunero, zauritu eta adarkatuen partearekin. Bueno, hasta el momento 2 solicitudes de traslados a centros de urgencia, desde el tramo de Telefónica ambas dos, una por contusión con deformidad en pierna, con traslado al Hospital Universitario de Navarra y una segunda persona atendida por herida no penetrante en pierna que ha sido trasladada al centro Dr. San Martín. Gaurkoan ez da adarkaturik izan. Bai ordea, adrenalina, urduritasuna eta emozioa protagonista Sanferminetako entzierroan. Eta Sanferminetan beste dozein festetan bezala jatekoak garrantzi handia du. Horregatik Iruñean gosari apropos bat non egin dezakegun ezagutuko dugu, Mainu eta txurro denda. Sanferminetan ohiturazko gauza unitz dago. Horien artean famatuenetariko bat Mainuetako txurreria da. Hemen goizean goizetik sekulako ilarak izaten dira. Eta gu, sukalderaino sartuko gara. Entzierrorako ernatzen direnek eta gaupasa egiten dutenek topo egiten dute goizero Mainuetako karrikako ilara luzean. Izan ere, Sanferminetan, 100 eta 100 lagun joaten dira txurroak erostera goizero Iruñeko Mainueta karrikako txurro denda famatuan. Mainueta karrikako txurro dendak 6. generazioa du, eta txurroak garai batean bezala egiten dituzte. Gogorra, bai? Gainera, goizeko 6etan igitzen dugu logure askorekin. Oain dela, 150 urte egiten zituzten bezala egitea, hemen jarraitzen dugu, era berean egiten, hori da. Eta, irabiltzen dugun olioa, irina, eta bar, Pirineotan hartutako egurra, bai? Hemengoa, Nafarkoa, azkenean ez dago seketu handiagorik. Suetan, 11 langile eta txurro salmentan, bertzeain bertze lagun. Nola egiten diren, duela 150 urte hasi ziren eta horrela egiten dira berdin-berdin, eta badaukaten ere usain hori eta zapore hori, hori ere bereziak egiten dituzte. Bisitariak ez dira falta Iruñan bizirautea lortu duen Alde Zaharreko denda zaharrenetariko batek. Eta ilara luzea egin eta gero lortu ditugu gure txurroak. Mainuetako txurro denda Sanferminetan eta egun berezietan bakarrik irekitzen dute. Hortaz, oraindik parada duzue Sanferminetan gosari goxo bat egitera joateko. Iruñeatik mugitu gabe Sanferminak alde batera utzita, Boixos Noiz talde ultrako hainbat kide atxilotu dituzte azaroan Iruñeko Espala taberna erasotzeagatik. Bartzelonako ultren aurkako operazioa ireki du poliziak.
Eta kulturarlora salto, Gasteiz Udalak 400 ekintza baino gehiago antolatu ditu Andramari Zuriaren jaietarako. Kontzertu ez gain, umorea, folklorea, Arabiar Zokoa eta Florida Parkeko dantzagarriak ere izango dira protagonistak. ¿Qué tienes tú ahí? Ciudadana. El sorteo se va a realizar a Eta kiroletan, Ironman ekitaldiak 58 herrialdetako 1400 kirolari bilduko ditu uztailaren 16an Gasteizen.